Ehule baten tresnak dira. Ehule aniz bat ziren gure herrietan, beste herri guzietan bezala gutxean, Eta beraz, normal, zuzen da, ofizioa ehulea zukeen horrek, ez zen laboraria, zeren laborariek ere, eta egiten zuten lan bera, lan hartetan nahi duzu. Eta aldiz bat ziren ofiziokoak, oihalak egiten zituztenak, eta horiek normaltasunez, zartzen dituzten beren tresnak ikusi dugu, laborariek zarri zure bere golden agarra. Hemen ikusten ditugu kilua eta ikusten dira bobinak eta kanto. Eta haure, eta hamazazpigarren mendea eta betekoa da. Erran gure mende klasikoa da. Data badu eta gurutzea ere beti bezala, betiko gurutzea da. Zergatik den eta Lili Lore hori, Fleur de Lis, delako famatu hori, ene ustez, eta ez du deus ikustekorik, Frantziako erregeen eta Lorearekin. Lehenagokoa da, lehenagokoa da. Eta frantses herriak hori hartu balimadu, jadanik, nahi oso, jaden artean zen, simuluat bezala hartu izan da. Eta ez ziren berezik erregatiarrak, ez zuen jausik erran nahi, demora haitan. Bistan dena erregia zela, denetan erregia bat ziren. Ez ziren errepublika egitzen, dezen autatzea erregia interrepublikin artean. Eta hori, gauza bat bada, baliteke, nezake hori, baiezta, baliteke hain zuzen, Kristo errege. Erregiaren lorea da, orden erregia Kristo da. Eta Kristo hori piztua da, ez da korrutzaren gainean. Hori ez dut eta aitortuko gogor, baliteke hori izan dadin, Andere Serora baten korrutzea da. Sergi Catherine de Michel-Daritz, Benoît Amorotz, morte le 21 octobre 1732. Korrutzea berez biziki polita da, sautxea da, harri edarrien egina da, eta hitzak edarrak dira. Enik gustatzen zait. Eta Serora baten izan da direne ba, biziki harraro baitira, Seroren eta gutzak eta hala zartzen zitunak. Amorotzeko herriare zarria da, eta datak ere, dena baditu, kurtzerik ederrenean diren guziek argiteko erran baditu. Eta, sinbetasun hori atxiketako tearare, edo berak nahiz, edo... Hau da azkena. 1780 laua da. Ikusten da, zein pobrea den hilarri hau. Bakarrik izena. Bertrand Lagargarai. Laboraria zen ez da zertzen, ez da gilurrek ez dakigu. Ez da jalgean egina. Xilaktu zeina da. Xiplen egina da. Data badu. Eta hain zuzen, 18. mende azkenean hilarri biribila. Uste izan da demora batez, frantses irautzak hila zuela. Ez da bate hori. Odol usturik hila da. Gauza guzi bat dute beren arua, beren bizi demora nahi duzu, eta huneke beri aukandu, eta bereziki biziki edarra izan da, 16. mendetik ikusitu nola handitu den. Lehenik nola zen xume zen, 16. mende hastean, eta gero nola edertu den, 17. mende izan da, sekulako mende oparua izan da, eta gero 18. mendean, segi hasi dira, hori jaanik dekadentziaren marka da. Sobra xeretasun ikusten duzularik, gotikoa eta gotik formoia bezala da. Gotikoa ere, gotik 13-14 mendekoa ederra da. 15 mendekoa jaanik biurdikatia da. Ederra da, baina... Pisua da, eta dena biurri, eta 16. menden hila. Bere, eta ordaina izan du, klasikoa. Hemen, hau, egin dira, 19. mende hastean ere, denak biziki pobreak dira. Hemen, forma
bizik ederra da, harrepik ez zera honak ziren, ez zakite gehiago zer eran, zer behar zuten erran, ez zakite gehiago zer eran, hori da. Haintzineko zerrabe bazuten erraiteko hilarri horrekin, eta memento batez, isi. Eta hortan, nik laudatzen ditut, zeren isildu baitira. Hemen ono ageri dira, gero isildu dira. Eta basena bartarrek beren kurutzea atera dute, kurutzea. Arrun berezia, beren kurutzea. Xiberotarrek beren kurutzea, lapurtarrek berena. Hilarri biri-birik ez dute gehiago gehiago. Hutsala bezala zen haientzat. Eta hori eskertzekoa da, nahi bauzu. Eskertzekoa, bazen hor naturaltasun bat, zuzentasun bat, jendia estrompatzeko nahi bauzu. Zartzen al, dena edergailu eta banan. Zer nahi dute edergailuek ez balimo dute edukirik. Barnerik eta barne hutsa balima dira, kofa balima dira, zer balio du. Eta kofa egiteko partez, hau bien artekoa da, finitzen ari da, beharrena bada, izena bada, eta bada data, eta hortan dutzia. Hortako balio du ikusteak ere, nola finitu giren, nola finitu dugun gure arua, gure denbora, gure bizia. Hilarriaren bizia, nahi dute. Harri hau, misteriosua da, harri hori erosi nuen, harrepikatzaile bati, eta zautan erran, enizoro nuntik karrienen hori, eta bueno, baina biziki jakingarria da. Piarrez, eta bueno, eta izarria da. Piarrez, etxeguen. Bizia labur, hiltzia segur, ez jakin, noiz, berant, alagoiz. Hori da kantika bat. Bizia labur, hiltzea segur, kantika zarri dute. Kantatzen zen hori gure denboraren itzun dut kantatzen. Eta hiren bezan edo. Eta ez da gaizki, eta letrak biziki edarrak dira. Letra klasikoa da, erromanoa da. Hortan ere, hau eta bada norbait, behar lekuko ez zena, zeren horlako ez baita besterik ikusten aretik manera. Letra klasiko horiek, zinez klasikoak dira, erromatarrek egiten zituzten bezala. Eta hori jakin behar da, horien egiten, eta ikasi behar da, eta dena berdinak dira, beti biribila da. Eta Z xuxena da, A beti isaberien egina da. Piarrez, etxe goineko jauna gara. Bizia labur, hiltzia segur, ez jakin noiz, ez berant alagoiz. Horroit etxigoan. Leo arginak egina. Edarra da. Bizik edarra da, bere baliosa da. Grezina, kasu hemen, 1700 eta ez 1100. Hori ardura gaizki irakurtzen da, eta borta gainetan, donien egrazin, berziki. Hori ikusi dut hori ere Donabok alderdian, eta ikusi dut anizlekutan, ororen guru, eta egia da tropatzen dela. Ez dela hoartzen, bat beti marra zuta dela, eta besterik ez. Eta amiketan hola egiten da guti dauzki. Eta bostare beste izate egiten da. Eta hemen gio, ez da untsa eri, zazpion eta, horrego zaitezer naiz. Halare, jakin ezan, publika jakin behar du, zazpi hola egiten zela. Eta bat beti marra zela bakarrik. Sudurrik gabea zela nahi bada. Hau zeurenik 15. mendekoa da. Zeren baitituko hilarrik 15. mendekoak, datatuak ez direnak, sekula ez dira datarik gabiet dira, zeren jadanik aipatu dutan bezala, data ezartzen hasi dira 16. mendea hana joana zelariko jadanik.
mende erditsutan bezala hasi dira daten ezartzen. Hor datik ez da. Izaria bat ikusten da, eta hor ere zergatik kahalak bat dira. Aiztari baten tomazela, halare. Lantza horrek zerbait erakusten du. Lantza horrek erdiunea erakusten du, xuxen erdia. Kahalak eta jendea inguruan dira. Ingurukoari balira bezala. Susmoa badut, hor ideia bat badera, gordea, erdiunearen azpimarratzea dela, hori ere. Iziko esena baten bidez, erdiunea ikusten da. Zer importantzia du iziko esena batek. Orduko jendenako. Importantzia handik. Gauza, erlixunek gauzetan, erlixunia ipozen. Izan edo beste, iziko zer bat. Ordean, lantza horren muturra, xuxena erdiunea da. Nik hipotesia bat bezala eta ezartzen dut hori. Gero, erranditake kahalak eta gizona, halare, lantza badu, hamaseigarren menen, zer lantzarekin iz eta hartzen izi. Zaharragokoa da. Gainera, biziki nehea da, eta bestalde berriz landua izana da, ereduriko. Ez baita normala, hoi nehea izaitea, berriz landua izan dela. Alderdi hau utzi dela zaharra, alderdi zaharra, ono untxazena. Hori izan daiteke, zeren hoi nehea izatea esplikatu behar da, esplikazioa behar da. Eta ene jakinean, bakarra da, eskolarrien ikusti dutan, hilarri, hoi nehea. Hara horrek badu, eta eskolarrian bakarra da, orai, berbat baziren, ene jakinen ez da besterik, ihiziko eta zer bat ekartzen dara, ihiziko ezena bat ekartzen dara.